Heldu dira urteko azken egunak eta hori dela eta urteko azken asteburuko agenda elkarrekin birpasatuko dugu. Asteburu osoan zehar Urduñan bola txapelketa. Larun batean, bertso jaialdia Urduñako frontoian. Ostean Urduñan bertan, Gabon Zahar Gau aurreratua. Eta azkenik Laudion, azkenak itzi dezala Sorgin tabernan. Igandean urte zahar gaua da, eta hori dela eta mendi irteerak izango ditugu Urduñan, Luiaondon eta Laudion. Eta ez hori bakarrik, San Silvestre lasterketak, non? Orozkon, Laudioko Ugarte auzoan eta Urduñan. Eta ekipo, hau da urteko azken agenda bideoa. Gogoratu agenda guztia aiaraldea.eusen eta gomendiotxo bat. Mahatzak astiro-astiro jan, meze. Urte berri on aiaraldearrok!